MyGADEko ikasleek, etorkizuneko enpresa profesionalak izate aldera, ezagutza tekniko batzuk bereganatu behar dituzte, baina baita ere, 7 ezaugarri pertsonan garatu. Nire ustez, MyGADEn kontzientzia eta konpromesua oso ezaugarri garrantzitsuak izan dira urte honetan, lantaldean ibili garelako, eta azken finean guztion elkarlan horrek talde osoari eta baita klase osoari eragin diolako. Uste dut dela ezaugarririk garrantzitsuena, azken finean estelako bakarrik ikasleen eta bueno, akademikoki nola gauzen, baizik eta nolako konpromesua eta nolako jarrera aurkezten dugun, ba, bueno, baita enpresa eta klasekideen artean.